Kaixo lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ni Lasto Txapel naiz eta orain gontan Warcraft filmari buruzko nire iritzi pertsonala ematera nator. Lehenik eta behin, esan behar dut filma asko gustatu zaidala eta, aliantzaren alde egiten duela. Eta egongo da jende esaten duela ezin zare esordakoa ez aliantzako izan, ez badakizu bere historia eta bar, baina, ez dut World of Warcraft jokatu, baina Warcraft 2. Baina, horretan ez nahi sartuko. Hasieran ikusten den esena nola agertzen den orkoak bere mundua deseginda eta tribu ezberdinak batzen direla portalean joateko asetera, ondo dago, gero ere ondo dago orko mota ezberdinak egotea, batzuk armadurarekin, batzuk handiagoak, txikiagoak, emakume orkoak ere badaude, eta orkoen itxura bisualki asko gustatu zaitere, eta pizkanaka banabil Warcraften historia jakiten edikasten. Gero, atearena saltzen direnean esplorazio taldea eta durotanen emazteare saltzen dela barrura naiz eta orduan egon. Goratu dit apur bat Stargate moduan, saltzen da portal batean eta gero ateratzen ziren beste batean. Eta hori kurioso iruditu zait. Eta irten beharrean beste leku batetik oinez edo ateratzen dira lurretik gora eta horazten da orkoen erasoa zero lurraldera. Gero orkoak izan da badurotan nahiko orko zentsudu nahi dutzen zait, konturatzen delako badena ez dela hain polita feltzaren erruagatik. Zer gehiago. Eta konturatzen da hori eta saiatzen da arazo hori konpontzen eta espero ez diren zenbait gauza gelditzen dira. Gero gizakiak ere armadurak eta horra dira pasada bat, ez da hasieran Lothar asti gaztearekin oso gustokoa ez izan, filmak aurre egiten duen bitartean ohartzen da aliatu fidagarri bat izan daitekela. Gero Garonaren kontua, zer esan dezaket horri buruz. Ona da, txarra da, ez dakit zer esan. Egia da, gizakiekin seguruago modela orkoekin baino, eta momentu batzuetan hor konfiatzen baten du gizakiengan, berangan konfiantza izan dezaketela. Eta gero dago eszena kurioso bat agertzen dena astigaztea Garonai begira. Eta ezakit bromatan edo benetan esaten dionean berarekin oheratu nahi dela, eta bestea da nola ni zurekin oheratu milioi bat urtetan ez. Gero paisaiak, herriak eta ikusten direnak oso politak dira, oso ikusgarriak. Bentormenta gizakien kapitala ere espektakularra da, hori gogoratzen dit apur bat, Warhammer Fantasyren Bretoniako gazteluak eta bat. Gero ere, oso ideia ona da, edo kuriosoa da, nola gizakiak eta orkoak egin nahi duten aliantza bat,
horko asti gaiztoa hiltzeko, eta bueno, nola teatzen zaien txarto. Gero Medivh, gizakien zaintzailea edo azeroteko zaintzailea 6 urte egon bada erregarekin eta bere lagun komandanterekin itxin gabe, nahiko susmagarria da, eta azkenean, bueno, nahiz eta txarra izan, nolabait esateko eta horkoak azerotera sartzen utzi, azkenean gauza on bat egiten du eta zenbat jende salbatzea lortzen du. Gero magiaren kontua, osea, magiarena da pasada, eta gertzen dira, igual etxizo simpleak, eta bueno, hitz pare batzuekin lortzen dituzte horkoak hiltzea eta bar, eta gero ere ondo dago etxizo edo magia boteretsuenak erabiltzeko denbora behar izatea, boterea bi eskuekin kontzentratzea, eta gero askatze hori asko gustatu zitzaidan. Grifoa iruditzen zait pasada bat. Ez, gero kortuan hartuta horkoen honorearena da bat arraro, suposatzen da horkoak gerrarako bizi direla eta orduan borroka dela bere bizitzeko talentua eta bat. Gero ere oso gauza kuriosoa eta harritu egin dinduena da horkoak ere gizakien moduan egoten direla orduan eta bar, eta nola badurotan zigortu nahi dutenean bere tribu bateko batek traizionatuta nola uzten dion bere durotanen emazteari alde egitea, eta gero nola ematen duen emazteak bizitza bere umea hentzeko umea gainera horko izateko polita. Bueno, gero ere azken Ragnar Lotharren azken borroka hori behirutzen daita apur bat akzio gehiago beharko zukeela hobeto gelditzeko, baina bueno, gauza asko airean gelditzen dira. Suposatzen da bigarren zati bat aterako dutela, espero dut horreterako ja historia apur bat gehiago jakitea, aldudanik eta gehien. Eta hau da dena, laguno, gustatu bazaizue, dakizu eman egin dut, eta nahi izan ez gero, kanalera suskribatu. Agur, laguno, kurrengora arte.